Sorgina eta konkorrak. Behiala, urdazubiko sorgin zahar bat, ostiral gau horoz joaiten omen zen akelajera, bere eginbidearen betetzera. Sorgin hori bere bi anaia Donado eta konkorrekin bizi zen. Bi anaiek sumatzen zuten arreba sorgin zela eta haren barandan egoiten ziren. Egun batez, anaia batek atxuaren atea jo eta honela errantzion. Noizbait, gogotik joanen nintzateke zurekin bilkura horietarik batera. Atxoak kezulertuarena egin zuen. Ze bilkuratara, nora ote, ez dakit zedera sasun. Baina gizona tematu zen eta azkenean emazteak egia itortu zion. Baietz, bai, ostira loroz akelajera noa. Ondoko aldian eramanen zaitut. Baina erranen dizudanak askoan ontsa sarrezazu. Biltzar buruak asteko egunak bata bestearen ondotik erraiteko manatuko digudenei eta honela erran beharko dituzu. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala eta larun bata. Iganderik ez duzu aipatu beharko. Buruan hartu duzuia. Konkorra ados zen. Eta ondoko ostiralean elkarrekin joan ziren delako akelajera. Han, baziren ehunka sorgin, gizon eta emazte, zahar eta gazte, eta erdi-erdian sorgin nagusia. Besapean liburu handi bat atxikitzen baitzuen. Berehala, aurki gorri bat ekarri zioten, eta sorgin nagusia han jarri zen. Hango guziak haren aintzinetik pasatzen ziren, eta liburuari musu eman ondoan, asteko egunak erraiten zituzten sorginak anaiari aholkatu bezala. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala eta larun bata. Bere aldi izan zelarik, egoerak doi bat durduzarazten baitzuen, konkorrak erantzuen. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larun bata eta igandia. Orduan sorgin nagusia brauzutitu zen eta oiu egin zuen. Nork aipatu du igandia? Jauna, erantzun zioten besteak. Konkor hori da obenduna. Kendi ez zaiotela bizkarreko konkor hori. Eta hala egin zuten. Gizona konkorrik gabe kontesko itzuli zen etxera. Anaia harritu zen hala ikustian. Eta galdegin zion nola kausitu zuen bizkarraren zuzentzia. Besteak gertatu zitzaiona xehe-xeheki kontatu zion, eta hura ere entxea zedin aholkatu. Hola bada, beste anaiak ere sorginari akelagera eraman zezan eskatu zion. Eramanen zaitut, baina hitz eman behar didazu, igande hitza ez duzula ipatuko. Zaude lasai, ez dut gure anaiak bezala eginen, ez zala fede. Ostirala heldu zelarik, egan bezala biak akelagera joan ziren. Han, anaiak kontatu bezala iragantzen dena. Eta asteko egunen erraiteko mementoa gertatu zelarik, honela ari izan zen. Astelehena, asteartea, asteazkena, osteguna, ostirala, larun bata eta igandia. Sorgin nagusia brauzutitu zen oiukatuz. Nork aipatu du igandia? Jauna, erantzun zioten besteak, konkor hori da obenduna. Behin paso, baina bi aldiz sobera da. Lehenaren konkorra ezardie zaiotela. Eta gizon gaixoa, bi konkorrekin itzuli zen etxera. Ez zituen sekula kendua alizan, sorgina etxe hartatik desagertua baitzen, eta akelajera itzultzeko paradarik ez baitzuen gehiago ukan. Historio hau kontatu dizuegu, guri handere kontatu moduan. Hala izan, hala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.